Ohorezko B mailari dagokion 15. neurketa jokatu da Gernika Lumon, Gernika Rugby taldea eta Campus Universitario Ourense RC-aren artean. Urbietan burutu den neurketa honetan, Basurdeek 52 eta 19 irabazi diote Galiziarrei. Neurketan Gernika izan da nagusi, eraso mele eta tutxean gogor, eraginkor aritu dira Basurdeak. Nahi baino golpe gehiago eskaini ditu talde Gernikarrak. Golpe horiek aurkariak une jakin batzuetan aurrera pauso ematea ahalbideratu dutelarik. Gernika Rugby taldeak 5 puntu gehiago eskuratu ditu Urbietan jokatutako neurketan, talde Bizkaitarrak sailkapen orokorrean gorenean jarraitzen du 51 punturekin, datorren asteburuan ez da ohorezko B mailako jardunaldirik izango, baina 2 asteren buruan Gernikak bera RT-ren aurka jokatu beharko du txapelketako 2. itzuliko azken neurketa.